Bueno, netzako prozesu hau ba kriston interesgarria izan den, ba pixkanaka ire bizitzi ezautzen jutie eta hori dana ezautzea eman alizetie. Eta nik uste dut importantia dela olako proiektuek aurre ateatzie, bueno, gure ingurun bizi dien emakumeen bizitzak ezautzeko eta baita ere uste dutelako ba ire bizimoduek guk emakumeen bizitzan inguruen dakeun iruditegile aberastu egiten dula. Eta bueno, baita ere gerra kontestutan askotan emakumeek biktima roletan egoten ditunelako gerra edo gatazka kontestuetan eta El Salvadorreko esperientzien eta hemengo beste esperientzia askotan ere ikusten den emakumeek egiten dituzten hainbat eta hainbat lan beharrezko diela iraultza horiek gauzatzeko eta burruka horiek aurre ateatzeko eta lan hori danak balioan jartzea ere zaken liburu honek helburu bezala. Bueno, nei suposau zien emakume bezala lotza batzuk galtzi, eta beste aldetik kontatutu duetan guztiak pixka bat sentitu arazi naun bilutzik eta horre ukidet borroka eskerrak Leirek eukizuen pazientzile ni konbentzintzen. Baina uste dut hori emakumeok ez gaudela ohituta horrelako gauzekin eta beti atzera egiten dugula, ez lotza dala, ez daki zer dala eta beti kiskurtzen gera eta atzera egiten dugu, ez? Nik uste dut badala garaia, lotza eta gauzo edanak gainditu eta bueno, gu emakumeen nortasuna eta espazioa bilatzea. Eta bueno, bestaldetik ere gustora nago Leirek izugarrizko lana egin du, sekulakoa egin du eta sekulako pazientzia eduki du nerekin. Eta gustora nago ere horko esperientzia horiek guztiak herritarrekin partekatuko ditutelako, emakumeekin partekatuko ditugulako, baina lehengoan esaten nion Leireri beti bilatzen ditugu gauzola bereziak, ez? Zergatik ez da idazten semeak eukidituen ama baten bizitza esperientziataz edo emakume bate 40 urte lanean jardundun esperientziataz. Nik uste gauzoi edanak baloratu behar ditugula, ez da? Eta ez beti espektakuluaren gizartea, ez? Zarreano Indiak lengoan esan zuen bezala dana da, ez dakit gerra, ez dakit zer eta horko esperientziak. Nik uste eta esperientzi xumeak eta hori emakumeok egin behar dugula. Zeren inork ez digu baloratzen gure lana, emakumeon lana eta liburuak idaztea horri buruz, ez dakit, lehenengo igual arraro egingo litzake, baina nik uste dut behar dela, ez da? Ezagun ditugu borrokaldi horren lehen lerroan, hil ziren Pakito Arriaran, Begoña García Arandigoien, edota Marta González. Baina horiekin batera, beste internazionalista asko egon ziren. Euskaldun zeinez, eta horien izenak guztiz ez ezagunak dira. Miren Odriozola horietako bat izan zen. Guduan parte hartu zuen, sanitaria gisa, hasiera batean. Eta bestelako ardura ugarirekin gerora. Laura esaten zioten. Borroka anitzetan parte hartu zuen horren aurretik eta ondoren ere. Eta kokide, Frankoren kartzelak ezagutu zituen. Borroka feministaren parte izan zen. Auzitegi Nazionalak udalbiltzan egindako lanagatik auzipetu zuen. Liburu hau, bizitza eta mundu osoa borroka zela izan duen emakume baten biografia da. Izan ere, Mirenek berak dioen bezala, nire uste apalean, abertzale euskaldunok frogatu dugu, gure herria maitatzea zen, beste herriak ere maite ditugula. Gutako batzuk, euren biziak lurraietan usteraino. Bere herria maite ez duenak, maita ditzake besteak. Bueno, eskerrik asko gaurko hontan hemen izateatik endanoi, eta dakizuten bezala, Miren Odriozolan liburun aurkezpenien gaude. Laura esaten zioten Miren Odriozolaren borrokak liburuen aurkezpenien, eta besteik gabe ja
ba, gure gaurko protagonista emango dugu hitze. Hemen maien batetik endazkeu, Leire Ibarguren bea, liburu idazlie, nire Orrio zela bere ondun, gorko protagonista ondizena, eta Mike Soto txalapartako editorio. Gure beti duizu ezait, liburu bakoitzak, eta behar badari bakoitzak ere badautala ezte propio bat, ez? Ez que zinean hori gara egitaretzea, ez? Eta gure katalogoak. Eke handi bat, liburu zizatua, eta non liburuak eta lehen baitan dauden ideiak eta pertsonak eta izipenak eroso eta gustora sentitzen dira. Orduan zentu horretan, eskerrak eman da izio temanea tartuko bidei, leirori eta meieni, Laura esaten zioten liburako txalaparta, eta esala hautatzea batik, ez guretzat, gore bat da. Eta eskerrak eman behar dizkiok ere, leireri eta bueno, Amiren bere historia kontatzeaz, konbentzitu duten guztiei, ze, bueno, txalaparta esagutuko duzu pizta bat, eta txalapartaren lanaren partean bat, gure herriko militantea, kolektiboak, erakundeak, familiak eta elkarteak, haien historia kontatu dezaten konbentzitzea. Hori izan da, zeratik gure bokazioa da, baina badakizu euskaldura horrelako aparen, ez? Beti dago guzintasio bat, ez. Ni kontatu ez mesen, guk beste bat, ez beste batek, beste horrek Jesukristorenak egin zituen, eta ez. Ni mesen ez, gogoan daukatzen do, Jose Mari Esparza kontatzen du, txalapartaren lehengo liburuetako bat, Herrera Prison de Guerra, azerrekaldek idatuzela, eta ez da baina protolo bat eukizutela, esaten zutelako, ez zinezko azara pertsona batek ezin zezatela kolektibo baten historia kontatu. Eta ez tabaia berbera okidu zuten iraia, Jokonda Beliren La Mujer Habitada egiteratzeko, ez? Zorto zen, pertsona batek zionatzea iraitza oso bat, ez zorto zen politiko kio zeduzen. Zorionez, aurreatu dugu, baina, benetan esaten dizuet, gure lanaren parte handi bat, jendea horretarako konbentzitzea da, ez? Argitaratu dugun milaka horri horietan, dagoena benetan miragarria da. Askotan gure herrian daukaguna ez dugu ezagutzen, ez? Jose Mari Espartak berak esaten duen askotan, historiak ezagutzen ditugunean edo esaten du. Ke nobleza de país, ez? Eta gaur hemen aurkezten dugun liburuak ere horretarako gogoa ematen, ez? Ke nobleza de país. Edo beto esan da, ke nobleza de países, edo beto esan da, ke nobleza, ke noble, ke maravillosa humanidad. Ez edako gizateri ederra da kontatzen diguna liburu honek, ez? Ni pertsonalki gozatu izan dut direnen historiak irakurtzen, eta ikasi egin dut, negar egin dut, ikitu egin naiz, eta nireki izan dut bere ausardia, eta nire izan dut eta eskertu behar dut bere bizipenak gurekin beste herritar guztiekin partekatzeko egin duen ahalegina. Badakit, zeiz eta gara joan egin hauetan zaila den zibizkia ez dela narkizismo ariketa bat. Eta baizik eta justu kontrakoa, bete behar militante bat, ez? Segurazki, berak izinpean egun dituen 11.000 lan bat, nire gehiago kostatu izan ez aiona, baina pentsatu izan duena merezi zuena konpartitza, ez? Eta nire honi hori espertu behar bat dima diogu, ez diogu gutxeago espertu behar leire di, ez? Eskotean txalapartara jende asko, zaila honeko jende asko dator esatera, jo, egun beharko zenukete, eta erizten nire jabota. Eta askotan ideia horiek badauzka guk ere, baina beti kozatzen dugu, jo, guri, egunetan ez ezkigu ideiak falta. Eta ez ezkiguna da egiteko eskuaz, ez? Eta ez da arrasta lehideke den duen. Ausardia handia behar da ez dutuko begira. Historia hau kontatu behar dela uste dut, eta historia hau kontatzen da. Eta aurrera egitea, eta laguntza eskatzea behar denean, eta azkenean, ba, lehen liburu bat, opera prima bat izateko, Jesukristoren liburu bat egitea, ez? Liburu zabagarri bat ikusiko duzuan ez da. Emakume bat liburu izatea, emakume batek bakarrik edo zezakela. Horrelako liburu asko egiten dira guk, horrelako liburu asko egiten ditugu, baina gehienetan askotan emaitza ikusten duzunan beti sentitzen duzu parte bat faltan duela. Historiaren parte bat falta dutela. Borroka horietan protagonista izan ziren emakumeen eta emakume borroka kolektiboiei guztietan ekartena askotan gure liburuetan falta dira. Eta zorionez, parte hori liburu honetan dago eta honetan esaten dut edo zeinek ez lukela asmatu izan. Eta hor agertzen da, emakumeen paperak, emakumeen ekartena prozesu kolektibo horretan. Eta askapen prozesuetan, baita askapen prozesu armatuetan, emakumeak
eideko aurrekoan elkarrezketa batean ez dituzuna, subjektu eta protagonista izan dira, ez? Eta horren arrebinikatu behar ditugu lauzten. Horregatik, mili esker leire, mili esker liren eta mili esker emagun, eta, bueno, liburu posible egin duzuen guztiei, nire dago zinez, gara parta den metro horretan arreilu eder bat parte agatik ez. Beste dezen bat arreiluen parean ez. Gaur abidu ez bantzen egun Fidel Castroren internazionalista handi horren arreiluaren parean, izmizien den arreiluaren parean, etxabitu harritaren ean, edo Franfanon, edo Itziara Itzuraren ean, edo Jokenda de Mirenean, edo Pazitarriaren ean, edo Jertu Zartzioen ean, guretzat benetako horre bat, ez? Milaka eta milaka idei, adreio eta biztan emakumea horietan adreio txiki hau jartzea, ez? Hortzimuga daukana utopia, ez? Hende arrezkoa dugun utopia, eta aretik horretzen den hain utopiko aldarrikatzea, ez? Aurrekoan, zera, zoardia ponentzia iragurtzerakoan, aurkitu nuen utopiaren, utopia gertzen zela, eta asko posten dintzen, ez? Utopia behar dugulako, ez erdi esteko edo ez lortzeko, segurazki sekula ez dugulako lortzeko, ez? Baizik eta errealitatea eraldatzeko behar dugu. Euskal Herria eraldatzeko behar dugu, eta Euskal Herriaren bidez mundu eraldatzeko. Eta horretan, bidenek ari eder bat izan dugu, eta bidenek ari eder bat izan dugu, eta bidenek ari eder bat izan dugu. Bueno, eguardi ondanoi, ezkerrik asko une hor milizuaten guzti joi, bai azpikitik etorizatenak, bai kanpotik etorizatenak. Baina, bueno, ezkerran partie bukaerako guztikoet eta lehen nabizik kontakoet izket proiektuen undik noara funda. Ba, nik miren 2007-en ezautu nuen, herrigintza eta feminismo elantzeko hainbat lantaldetan entzartko paginenako, eta, bueno, ba, lantalde horietan beste bizunekide batzuk ere bat zauden, gut baki genuen miren gerran ibili zala, eta baki genuen hori ez Salvadoren egon zala, bakito bere lagunezu da eta galduzu da, baki genuen baitare osatzun egitura eta analizu zala bat izan lanien. Eta, bueno, ba, ikusten genuen oso bizi interesatu zatela, baina bagetegi galdetzare ekin minazatzen, ez? Momentu hartan miren udalduza utziren auzitera utazioan, eta kartzela zuteko arrizkuen, eta, bueno, arrizko horren aurrien baitare, baden izketan azurinera konturu entera ginen, bat franko garaien kartzelan egon daku ezala. Ordon guri guzti genuen, bere bizitzan atzien, historia atzien dira, ez? Gero 2009-garren urtean, FMLN-ek, El Salvadoreko hauteskundeak irabazi zituelata, miren benet horretzeko prozesu horatzen, eta, bueno, hau beharretik asko postu ginen baitaren. Baina, harritu guntu nahi zentzen handik bi urtean, dutazazki urte bat hauzken horretako, ba, esan zugula, berriz, El Salvadoreak zugula, Euskal Herriko gobernuzkoan poko erakundeak ekin lanitean gogo biorren izate. Ez dugu horrekin arrituta gara ginen, baina ikusi denun, bazakela oso lokura berezile izanba horrekin, otzatzen betizaken proiektun bat ez duartien, dirulaguntza bide izuzan utan baten dareztien, hango alzandegi demontatzeko, edo hango emakumien psikologiakiteko programa bat aurreakiatzeko, edo hango memoride historikue berezturatzeko, erdoen, behar lagin zibidu uste guztietan ezkaterriten ere, ezkaterra dugu. Orduan ordeak goguz artistitza egun bere biziden induruen bagero jakiteko eta ez daizea amateko baitare gure erritarrai, konfetzen unirako importanti dala erritarrok elkarren bizitzak ez daizia eta egindako lanak aitortzia. Eta, ba, bueno, kostazitza egun miren konbentzitia, baina alako baten bertu denun. Eta proiektu egin hartu genuen, da, bueno, ba, proiektuen edutu bezala jarri genitun bidurue idaztia. Eta liburu hori idaztiekin batea, nik ere esan duen bezala, ba hori ez, ake batetik gatazkan gueratan emakumiek zuteko bezala irudikazia ez, azkenean azketan biktima bezala irudikauek dialako, eta emakume asko gatazkan gueratzen egiten dituzten lanak ikusezin egin dielako, baina ez zinezteko egin dielako, ba, iraizta hori lanak aurrean batiko ez, da nire metina gerran ikusezin emakume asko ikusezin lanak, raizta bezala, sanitaria bezala, zuenteko zukaldari bezala, eta lan izkiedek ere, ba, behar izkik. Eta ortaz aparte baita ere ikusten duen, ba, nire nien bizimoduek, ba, guk barneraute dakeen ematen nien bizimoduen, indudien, dakeen barneraute dakeen ere duetan,
gure iruditegi hortan Ramironen bizimodu ekartu interesari dituzun da, eta iruditegi hori askoa berazkezu da. Orduan behin proiektu idatzita, ba, emaginek ekin kontartu denun, emaginek segitun bere entzun proiektua, eta orduan, ba, proiektuen baitan hau gauztatzeko nahi genuen azan, zendi elkarrizketa zio, ba, nire nire hainbat elkarrizketa izia, eta horrekin apart, otaz gain, ba, ez da berra zitia, eta nire nekin frontien egon zendi elkarrizketa zio. Orduan, ba, lagun bat berdun hortako, eta, ba, lagun honen hau topanun, aitziber, bilbotea, ba, bea brigadista bezala egon da zion arretik egon Salvadorre, Salvadorreko historio estaltzeko, eta, ba, bueno, baina asko lagun izin, baina ngu historioen kokatzen, eta baita hango jendikin arremanak egiten. Eta, bueno, ba, haitzi berda bila kominen, kamarak eta grabadorak eta hartzitan, ez da, gehiago diostak ino barri kontikaz, baina, bueno, goguekin, onzer gozien eizkela, eta, bueno, ba, emak eta izkupeitea, ba, hartzitea. Egon, elkarrizketa horietatuken atea genituen, bueno, alde bat egin ikusi genuen berrin gordintasunez, izan zen gerra urez, izan modu gogor izan zen behar jontzako. Baina bereziki unkitu gintina izan zen, ba, behar jontzako, behar jontzako harremanan inguruen nola itzeiten zeren, izan samurkazen egin itzeiten zeren, gerran zortzik zituen elkartazen harreman horien inguruen, eta ze, elkartazen maila bizi izan zeren behar jontzako. Eta erkaz gain, ba, bereziki, miren eta zitzeiteakun, ba, nolako eskenaz egin itzeiko zeren, nolako maitazen egin itzeiko zeren, eta, bueno, dago, elkarrezko eta egotatik, ba, zetan okatu dago nien ezko emozioa. Bezalde, zuertzik, digenon, nira jota, ezte, bueno, izkizan, 2008, pakito ere izko dela otomar izkizien, eta pakito zen hirieke antzien, bia zertan, eta dut aukiriek genuen, ba, txalaten angoko diazie, ba, behatekin kompartitzeko, han las vueltas erudien patuko jomenaldi bat entzituen, eta, bueno, ba, bere zenidiek toki bat entzituen behar genuen duen, momentu berezioetan, eta, ba, guretzak hori oso berezioetan izintzen behar dekin hori kompartitu guan izteku. Estaz gain, ba, las vueltas erudien dizidia gaur egun patuko eta mirenekin frontien honako hainbat eta hainbat lagun, eta elkarrizketa gero lotzeko aukeriek duen. Egon guk elkarrizketa horretatik, ba, bueno, historiki dago kontatuzki guen, ba, kontatuzki guen gerra hortan parte hartu zerela uniek, mezilari lanak egitu zituzten uniek, sanitaria bezala amabia mara guzteko gauzki egzertuzela, esplikazuzki guen zertzien izaurilek, ba, berran, zertzitu ezartu zanen behagen kampamentuta nola, hospitala hartu desmontau bezaldea beti batea eraman, han montau berizetu zeren, nola gaziek gorretu zituen kogatiduetan, nola familiatan garraia berizetu zituzteren, hori ez ibizu izan zituen zerenak, eta, bueno, bat, zotan traslado horiek gestionatzen hau miren, miren ikutatzen zuten, ahez, bere argiriak dut. Hortazian, ba, behar entzako gauetako kokulu gegetan zo berez dituzuela, ba, ikuspegi humano bat egit. Entzatzeko autorien atizu gerelako, berati bat zakeben, kontien bertan, eta, bueno, ba, batzutan radiokazet bat egin zestak ere antelatu zituen. Bestelako gauzak ere bat zauden, azkenean, ba, gizartien izla bat egin bat zain, erabaitz komunitate hori, eta hori, ba, mendidean azkenean, batzietan nintzala, komunitate hori gana handizitzen, Egon, guretzako, ba, miren komunitate horren erri den imaginatzen bizkizun kidaru detan, ba, erratzen entzion miren utxalaten angon menbidetan eta ikusiren egin ikeratzen duariek, zaltuek, behitzen egin dobena behariek, ba, ez imaginatzen miren handanan erri den, ikusikal bat enterazio ari ez ez imaginatzen, ba, denetan, unkitu da gara dut, ez? Eta, bueno, ba, orduan, handik bueltau eta gai gazteko prozesua zikenu, eta, bueno, handik gutue, hanen dako elkarrizketa hori gano narrizioa bat izaz, eta baina hori, erdo liburuen ari gara hango gerrako gertakizune, ez Salvadorreko gerrako gertakizune gire, baina kapitulo bat eitzen dutea eta maga horreitare eskualderriko borrokatako historikoa. Azken nien miren eskualderriken ere amaitu kolektiuetan nindia lanean, eta horregun egiten egitea. Eta uste denun lan kolektibo guzti hori errekonezitzile importanti zela, eskalderi genuen duma. Eta, bueno, igual azpimarratuko nuke da, gaur egun kolektibo eta zenek bizi den dagoen gara jauetan, bazo importante dan ekartena kolektibo mitatu zitue eta mirenek ekartena dut nola egin.
eta bueno, batean zirriborri beratzen denula, txalapartako nazi ginen, haber, argitaratzeko interesako ziko den galdezka, eta guretzat, ba, behar ere zizabali bat zuen dintzen, segiten bai ezko eman ziruen, eta guretzat ere bat zirton posa izan zan, ba, azkenen, referente da hilako gaitaren, nolako liburu bat gitaratzeako, eta ba, bat zirton posa izan zala behar egun argitara bat zizetik, eta ba, ez zera gomatu dintzen. Eta, bueno, guain ezkerrak emagoitu, baina ezkerra mendoren bideo bat irakutsik ez dugu, Arri Salvador eninako elkarrizketan pizketak ino zautako bideo bat, emerita zagizek montari bideo bat, behar ezkerrak lan hori hartzik. Egon bukatzeko ezkerrak ematia. Ezkerrak azpeitiko udalai, proiektu hau babesteatik, parekidetazun zaila eta emakumen maile gaita ere ezkerrak, azteitiko bilgineku ere ezkerrak, azirako momentu aietan horre duen ziren lako, eta gero bizkarria gaita ere, zabaltenak inematen ari egiten laguntza guztiak. Ezkerrak txalapartak behin, behar dutena ditarazik aukera honetik, gero altzide herri ezkerrak ematile berezitik, eta personalki, da bihazteratzen nerekin ekotzeatik eta elkarrezketa dutzu egin kontzatzeatik egin elkarrekin. Arrasateko lagunen, da momentu egetan behar den orduan toki bat entziguelago, eta iretzaz oso berezik izan zalago. Eta gero ezkerrak emagineko zidide, bueno, gero idazketa prozesuek iran duen bi urte hauetan nire ondine ondine nahi, lau lagunen zitu gonduen zarrituko estatitu gondibu honek jarraiten eiten, eta gehi bat berezik ezkerrak ematia. Eta tartzen emagineko bat izauden, da nire zat, edera izan da ikizkide pertsona hauek ere nola murgiltu zen historik den eta nola bere egitu zen proiektu hau. Eta, bueno, da emagineko lantan dugu, da momentu txar guztietan horren dilako, eta momentu honetan gaur hamen daudelako hau guztietan. Eta niretzako, ba, lujo badala, ondako talde baten tarte izatea. Eta azkeniken, albiotu zezperak nirene, plazor bat izan dela, bere izitu ez daitzen zitu kistan eta kistanaka. Eta, bari, ezkerrik asko bere izide kontaktuatik eta kontaktu nizteatik. Eta biztetela gaitare, bari zidek esan duen ezela, bidiru hau publiko egitea beste ekartu magala, miren egiten duen ezko ekartu magala, bai azpeitiko horri joi, eskal horri joi eta ez salgado horri joi bai. Eta, bizte. Eta baitare ez zatia, asko postena izela gaur hemen egin egin uroa bat ezten, nire egon duen. Eduardo, oso harrituta eta unkituta nago, horren beste jende etorri zaretelako, mila ezker danoi. Eta nik ere ezkerrak eman nahi dizkiot, Txalapartari eta Mikeli, baita ere Azpeitiko udalari bere laguntzagatik, emaginekoei, bilgunekoei, eta nirekin gerran ibilitako gerrilari hauen testigantzai. Baita ere ezkerrak eman nahi dizkiot Eneritzi, aurkezpena egiteatik, Jose Luis Otamendiri, gero azaldukoa, eta Elizari. Baita ere ezkerrak eman nahi dizkiet bere familia eta Pakon familiari. Beraien laguntzagatik eta izan duten pazientziagatik eta nire bizitza ulertzeagatik, mila ezker. Eta nola ez, ezkerrak eman Leireri. Bera izan ez pasan, liburu hau etxan argitarat etxan aterako kalera eta esperientzioi guztiak hor gelituko ziren. Kostatu zitzaion eta ezkertzen diot eki duen pazientzia ni konbentzitzeko. Berak esan zidan ni alenengo aldiz, ba, ez uztean harrapatu ninduen, liburu bat idatzi, nola. Baina esan zidaten, esan zizkian bi gauza zertzintza eman zidatenak. Eta bat zan, ba,
interesgarria izango zela esperientzia hori guztiak herritarrekin partekatzea. Eta bestea esan zidan, interesgarria zela emakume baten esperientziak liburu baten ateratzea, zeren emakume gutxin esperientziak ateratzen direla. Eta orduan behar dugu rekuperatu emakumeen esperientziak, memoriak, zeren emakumeek gure nortasuna bilatu behar dugu bakoitzarena eta kolektiboki, eta gure espazioa bilatu behar dugu. Eta nik nire buruari galdera egiten diot. Zergatik, mirenen esperientzia liburu baten ateratzen dira, eta zergatik ez dira ateratzen, semealabak izan dituen ama baten esperientziak, edo urte askotan lantoki baten lanean jardundan emakume baten esperientziak, edo ez dakit zein emakumeren esperientziak. Nik uste dut esperientzia guztiak dutela beraien balorea, eta bueno, nik hor usten dut galde bat. Momentu honetan, esan nahi dizuet pizkan nola sentitzen naizen. Alde batetik, ba, ez gaude horrelako gauzak egiten autuak eta bai, pizka bat lotzatuta. Beste alde batetik, ba, horrenbeste nire esperientzi kontatuta pizka bat biluzik ere sentitzen naiz. Baina beste alde batetik oso guztora sentitzen naiz, zelena, hainbeste urtean izilik euki ditutan esperientzi hori guztia, ba, gaur kanpora atera didalako eta zuekin partekatzeko moduan geralako. Egunen batean norbaitek edo norbaitzuk nahi baduzute tertulia bat egitea gauzei diguz, liburua irakurrita bani prest nago. Bueno, ba, pizka bat, ba, ez dakit kontatzegatik, gerra zer izan zen, pizkat gainetik kontatuko dut. Ni bide luze bat egin ondoren, 1983ko otsailean iritsi nintzen El Salvadorrera. Iritsi eta joan behar nuen lekuraino joaten, txalapera, ia hilabete egin nuen bidean, zeren armadaren operatibo bat zegoen bidean, WhatsApp hamar deitu ziotena eta izugarrizko zarrazkiak egin zituztena, jende pila bat egin zuten, orduan ezin ginen pasa eta hilabete kostatu zitzaidan txalapen joan behar nuen tokira iristea. Gerra ordurako batemazkien gerrak bi urte eta gehiago, ia hiru urte. Eta txalate da oso menditsua, eta nahiko zabala da. Eta aurreko urtean, gerriak, hor zeuden polizi eta soldadu puesto guztiak, bota zituzten kanpora lanak eta rekuperatu zituzten beraien armak. Gehien nazidan zuzilak, M-amasei. Orduan, niritsi nintzen lekura, ba, zegoen hospital bat, baina hospitalazian arazoak, ezin dira imaginatu, garai hartan nola orko kontrola gerriak zeukan, ba, ez iran zartzen ara, armada ez zartzen, baina bihazen zizkuten, gerra egazkinak, bombak botatzera, bihazen zizkiguten helikopteroak, roketazkoak botatzera, tiroa botatzera, eta baita ere txalateko kuarteletik ba, botatzen zizkiguten ouzak. Eremu hortan ia urtebete egon ginean, ba hori bombak eta hori guztiak, baino armada ezan atrebitzen zartzen. Baina, laroita lauan, abuztuan, bueno, jarri zuten kolonel Monterrosa egari, eta, bueno, ba, honek erra gogortu egin zuen, eta sartu ziren armadako batailoiak,
ies egin behar izan gendun, eta ez guk bakarrik, baita bertan biziziren herritarrak ere, eta Goaltzinga izeneko ibai ondoan arropatu zituzten, eta sekulako zarrazkia egin eta herri partilo bat izuten. Eta gu ere, justu-justu libratu ginen, eta libratu ginozen eguraldi txarrak. Izugarrizko erauntzia hasi zuen, helikopteroak erretiratu zuten, eta, bueno, soldadu ezkerko apurtu eta alde egitea lortu genduen. Gerretiz fase edo etapa desberdinak izan zituen. Zeak, lehenengo, nahiko lazai egoten ginen hor, baina behin soldadu azartzen hasita gero, hilero, batalioiak zartzen ziren, armadako batalioiak, 8,000 soldadu eta 15 egun barruan egin eta ateratzen ziren kanpoa eta gu hor iritsi ginean IES-ean. Orduan genduzken kampamentuak nahiko handiak ziren, igual egun bat lagun kampamentu baten, ba eukitzen ginen igual 40 gerrilari zaurituak zendatzenan, egoten ziren hori sanitariak eta handeunde zendea, eta claro, abuzinanean hilero zartzen ezin zan IES ibili 100 lagunekin eta orduan ba, lortu genduen, erabati genduen kanpamentu txikiagoak egitea eta ospitalak, hiru ospitale nola txikiak, 30-40 lagunekoak egitea. Bueno, gerra juntan gerota gogorrago eta gogorrago, eta gero ja sartzen ziren barrura armadak eta ez zuten, bueno, erpetzen ziren baino txandakatu izan ziren. Orduan denbora guztian entzuten han inguruan ba, soldaduak, ez? Tiropa, orduan gerrilariak beraiekin borrokatzen zuten eta gure lana izan zen bizitzak salbatzea. Geunden, ekipo medikoak, sanitariak, Leirek esan duen bezala oso gazteak zidan, izu nintzanean 12-13 urteko sanitariak ezagutu nituen, eta sekulako lana egiten zuten. Orduan han, ba, egiten ginen zen ebakuntzak, egiten ginen zen apurtutako ezurra konpondu, zendatu, gaixotasuna zendatu, eta baita ere, herritarrek ere, ba, askotan etortzen ziren, ba, bomban metraiakin, otirokatuta tabar, eta herritarrai ere ematen ginen, ba, berdina, berdin zendatzen iruzen. Zerenan, gobernuak ez zaukan, ez medikurik, ez erizainik, ez errez. Orduan, gerrian gelintzenak, ba, zendatzen iruzen herritarrak ere. Eta, bueno, gure lana pizkat hori zan, ez? Bizitza salbatzea, edozen zian erituak eta zaurituak zendatzea, zauden sanitariai kurtuak ematea, baita ere alfabetatzea, zeren zete asko ketekin ez dezen, da ez irakurtzen, eta, bueno, ba hori ere ematen zitzaien alfabetatzen ziren, eta abar, eta bueno, gerra, ba, esan ditan bezala joan zan gogortzen, gero eta gogorrago. Azkenengo urteetan, ba, elgualeko zentziran 20 helikoptero soldaduz beteta eta gainera botatzen zizkibuten soldaduak, eta orduan, alden duen bezala, irez egin barriz eta gerduan, edo gelditzen ginen nola oso menditzua zan, ba, izkutatuta eta gauean zerkoa apurtu eta ateratzen ginen soldaduen zerkutik. Ezakit, liburuan irakurriko dituzete, ba, gauzkeiago, nola zan, goizean bostekarrita gaituze ginen egunero, eta jaiki egin behar gaina, bezala, abioiak etortzen zian, egazkinak, eta arrapatu bat induzen lo, ba, ba, igual zire eriotza zan. Zanakin, lehenengo urteetan eskazia ondia uki gendun, eta gozea ere pasatu gendun. Geroago, bueno, jan gehiago zegoen, baino gure jana izatezan, gozaitzen bazkaltzen eta afaltzen, paloa eta babarruna. Hori zan, ba, urteta jan genduena eta gero azken aldera, ba, igual arroza edo olakoi, baino haragik ez genu jaten.
deña regalatu ziguten txekor bat, eta aragia zan eta dena bintiarrea maizigun, oitu gabe lehen delako aragia zaten. Eta bueno, baino, gerraren gogortasunaz aparte, gogorra izan zen, baino ederra izan zen, osea, humanoki, guk dena konpartitzen genduen, bakoitzak zeukan pixka dena konpartitzen genduen. Bate kafea barima zuen denok edatzen genduen handi. Edo zigarro barima zeukan denok pintzonak agarratzen genduen. Zea, izugarrizko elkartasuna eta konplizidadea zegoen. Nik uste, egoera gogorretan, ba, egiten dara bat eta elkartasun gehiago izaten dara, ezta? Eta gerra ere hola zan. Ikasi gendun oso gauza gutxikin bizitzen, motxila bat, bi erropa aldaldi, plastiko bat, lurrean lo egiteko, eta gu osasun gintzen ibiltzen ginenak, beti ibiltzen gendun bolsa bat, botikin bat, larrialdietarako botikina, edo zer gauza pasatu ere, beti ibiltzen gendun. Lanak nola banatzen ziren, ba, han ere matxismo ondia zegoen, leku askotan bezala, eta orduan lanak ere sexuan arabera zauden banatuta. Soldaduekin borrokatzen gizonezkoak ibiltzen ziren. Emakume batzuk ere bai, baina gutxi batzuk. Emakumeen pelotoi bat ere egon zan aldi batean, ba hori soldaduekin borrokatzen zutena, baina gehiena gizonezkoa ziren. Eta emakume eskuen lan azertzien, ba hori osasun gintza, sanitaria, rarista, rarista esan egin zuet, lehenengo urtean ez, baina gero, kampamentu bakoitzari gualkitoiki batzuk eman zizkiguten. Altarrekin, telefonek ez egon, eta altarrekin, ba, harremana dutitzeko, dena klabean ez egiten zan, bezala ezaiak arrapatzen zuen, hilero klabeak aldatu behar ziren, eta bueno, ba, zegoen kampamentu bako izan, gehienetan emakume bat, ba, hori, gualkizolti hori, erabiltzen zuena, optik abizatzen zigun, ba, hori, soldaduak etorri dira onera nio, joan behar ez dute beste aldera, edo ez dakit nun dauden, edo alde egin dute, edo beste mila gauza, gualkizolti daren bidez. Hori, izugarrizko aurrerapena izan zan, gerra hortan. Bueno, gerra gerotako gorra gokoan zan, eta lareta behatzean, gerriak, operatiboa hundi bat. Bueno, aurretiko gauzatzo egin zituen, paraizo hartu, kuartela, eta bueno, ez ditut hori edanak, ezago liburuan dauzatzite. Baina, azkenengo operatibo hori lareta behatzean, prestatu zuen gerrilak, eta beraz ezken batalio guztiak elkartu, eta irira, San Salvador irira joan ziren, ba San Salvador hartzeko asmoarekin. Eta ia hartuan egon ziren gainera, presidentea bizi zeretik 2 metrotara iritsi ziren. Baina zer gertatu zen, ez zuten lortu, armadak zauzkan egazkinak neutralizatzea ez zuten lortu, hori lortu behar zuten, ez zuten lortu, eta orduan armadak bialdu zituen egazkinak eta bombardeatu zituzten zaltzalda horreko auzo guztiak eta claro, horrekin jende asko dizuten eta ez zuten hartu zaltzalda horrek herriak. Baina honekin bildutu ziren etxe zuria eta estatu batuak bildutu ziren egunero, egunean 10 milioi dolar ematen zizkion armadari, etxe zuriak, pentsatu, eta ikusi zutenean hori bildutu ziren, eta obligatu zituzten Salvadorreko gobernua eta armada negoziatzera. Orduan, ez gerrilak eta ez armada ez zuen irabazi, eta orduan negoziatetak hasi ziren, bueno, lehenago hasi ziren negoziatetak, baino, Laroita Amalian, Mexikon, sinatu zuten bakea korrioa. Boita gozizte etorriko dira datorren otxailia. Ez urtarrilea. Bueno, hau guztia esan da,
pizka bat, itzein nahi nuke internazionalistai buruz. Internazionalista, internazionalismoa zer da, internazionalismoa da, gure herriak utzi, gure familiak utzi, gure lagunak utzi, eta beste herriei laguntzera joatea. Da, herrien arteko alkartasuna, herrien arteko samurtasuna. Zagu, joan ginen akadea, joan ginen, horrela joan ginen. Azkotan, gerra bat zertzen, idea ondiri gabe. Orduan, egon ziren internazionalistakan asko ez ginen, baino latinoamerikarrazioen gehienak, Chile, Mexiko, Uruguay, Argentina, bueno, leku guztioietakoak, eta Europatik joan ginenak, nik ezagutu nitunez, alemanak, bost mediku aleman ezagutu nitun, han gerrian egilizu nienak, beste italiar bat ere bai, frantzesa bat ere bai, zintxarrak, eta gero, lau mediku katalan egilizu kanan, eta bost mediku euskaldu. Nik han euskalduna eta mobozta masei ezagutu nitun, eta orduen ezan nahi nuke gauza bat. Gui askotan, nahi behintzat, lehen, ezaten zidaten, euskaldunak eta bati bat euskalduna bertzalea, beti gure zilborrera begira geundela, beti gurekin bakarrik erokuko duta geundela, eta hau ez da egia. Hau ez da egia zeren euskaldunak ez alba horrematarrik. Kolombian, Nicaragoan, Brasilien, leku askotan izan dira lanera laguntzera joan da. Orduan ezen nahi dut, ba, teori hori ez dala egia. Euskaldunak izan gerala asko lagundu dugunak eta asko bizia bertan utzi dutela. Orduan gaur bukatzeko, esan nahi nuke, 150 baino internazionalista gehiago utzitu dela bizian, Salvadorren. Eta euskaldunetatik Begoña García Arandigoien, Marta González, bi mediku euskaldunak, Marta Gabon gauean hil zuten Salitre mendian, bestea Santana hil zuten, eta 80ean gerra eta bukatzea zegoela. Baita ere, Pakito Arriaran, nire bikotea izan zena, babera 84ean hil zuten, eta gero ez, baita ere esan nahi nuke, ba, laiz eta gerrilan ez dindi, bi jesuita euskaldun ere, erai zituztela. Ignacio Jakuria eta José Ramón Moreno. Beste hiru jesuita eta bi emakumerekin batera, han unibertsitatean ere zituzten. Eta baita ere gogoratu nahi dut, Blanca, Elizena Portabella katalan medikua, berarekin hilabete askotan lan egin nuen, eta berak bihotzeko arazoa zituela eta ateratzen ari zela, Hondurasko mugara iritsi eta gau batean han egin zuten. Gaur, hau edanak gogoratu nahi ditut, eta beraientzat nire baitasuna eta nire omenaldia. Thank you.
egia esateko zuen lehen dut liburua aizak ezkin da jatzen da gara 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 liburua sarri eta egon dute lehen jatzen da liburu mota eta parela mundu hau eko zautu eta liga hau izateko gara hori dira dira zaitzen manera manera gara gara zaten gure baitaneko sonda dira bilatzeko dira. Eta leire garriren egin gara, ni diren, hobeko zaitu bidea bezten gozien, itzesko zutxa horri begira eta horrean. Batez ere, ia, jarretu gorde, egiten egin dituna, edo zutxa zutxekin doa nahi asko, eta ere persona neurrean arrasko garretu dituela do, zion hori. Eta betatik, nahi dugu, eskarik asko dugu, jarraño, bezkoño, Eta zuen hori etu eta egon lan hori ekin, eta zertu hori hori gure eskuetan. Izan ere, hile guai ziren, egin, baina zorion ez, hile zeitzei bakarrik. Eta nahi zaun ere, hile zeitzei duzik. Nola mehera, persona importantea, zen da eskuetan. Eta, lehera eta hori horretik, ez da hori gari. Esan egin eko eta ez zaiotan ez dugu da. Nahiz gari eukin, batzen batzeak, bezkon batzeak eta egin. Nahiz agariko izan, nire hori izan dira duan. Ia etxe gabe izan, eren baita pena eta ezkin kasutak, ezkin kasutako, nintatzeko eta bat ezteko, nahizko, izatza eta egin zaino bat dira duan. Nahiz askoren ari nahizten egin, bezkotzen batzeak eta zera egin. Nahiz euskal herriko gira dituzten duen itxazetako bat, ia lehortzen ari, bertan ikotako ari dut ez. Nahiz euskal herriko gira dituzten duen itxazetako bat. Hala ere, gara izan dituzten bizigaren ari dut nahi, nik ez ez esan bat dut. Nahiz no, alde mundura, alde batzara dut. Zer dutxe, handi asamortu edo alde bat dut. Zer dutxara dut. Zer dutxara dut. Baina hartik aurrera baitu izabatzen diren aukera eta egiten dituen aukua gero bat zegoen. Baina ez duen makasa izan dut. Baina usten jaz, ez garela gara berezik izan dut handizu. Osasuna eta augazuna eta esan handia dinako hori bat handizu. Iritzia, ustea, ustea. Gainera, batzuk izabatzen hartzeko zoria ere izan dut dugu eta barruan Kinezkazo bat ere jartu zaizkigu bizkara eta guztetako arara mantzigun gure mundu aldea. Hemen egin, joan dugunak ezagutu izkigago, eta aien guztion ondarea eta handa, bizkari hori zekatu nahi, gure atmosfean eta bidea, gauzko ikon irazeko gurea. Beraz, esan eginez, amak mundura ekarri zorren da muri gozu gara batzera, ez gara egin behizkan, eta agarago eskaz horrez lagokio gara egin. Gure aldi honetan hau eta hura zaitu eta kanetan den iniziko zoze ezan dira dago. Nahi zaitzen lan baita ere, den gara egin zen. Pasuna batzuk, bendiagoa eta bendoagoa gara gara ez. Eta urtean gorro dira gozen zaigula batzen dira. Zanetan, honetan eta pensamentu eta. Eta aldi guzti batzuk, eta gara gizagoa, ikutzaren gara zen dira. Hakin minez eta Intuos hori eta eskuzta hori batez, jantzita handi zenetan lagu gartzera. Eta bizitzari, mokene eta gozatik ere zakiren, gartzat matuko gozatik erakotu. Beti zeuen ez dugu matuko, guztio lagu gartzak gau egin dugu. Itxuz dagoena gozatik, batzio maizean gozatik gozatik gozatik. Mundua gogoz egon izan zirela, gartzatzen gogoz eta figura ondo, eta ia etxera guztian barrela batetik daizu da mandau. Hande batzak garrela handi, non zaio mundura, zein etxera eta horretan, zein bizarra horretan. Baina hartu gaurera, baitu izabaltzen dira maitera, eta egiten ditugu maitu atzorean, inoen iztuen eta zaitzen dira. Hala ere, usteniak, ez gara da, gara ere zigitu izabaltzen dira.
Cambia todo,
Como cambio yo en estas tierras de cambios.